Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude nahi duzuen bizitza hori sortzen, super sekretua martxan jartzen, espero dut baietz. Gertatu alzaizu inoiz zerbait desio nahi izatea objekturen bat, berdin zait Nintendoa, beste jolasen bat, arroparen bat, eta lortu duzunean interesa joaten zaizu, helduei ere bai. Jakin nahi duzu zergatik, gelditu hemen, eta jakingo duzue superfamilia eta supertxikiak aurrera. Ezaztu, bizitza sortzeko supersekretu guztiak trilogia ederronetan dituzula nere web horrian. Zerta itxoiten ari zara txikitxoak alduntzeko. Beraz, kanpoko objektu batekin barruko hutsa edo zoriontasuna bete nahian gabiltza eta ez dugu lortuko. Behin lortzen dugunean, galduko duzulako interesa. Arreta berriz ere barrukaldera eraman behar duzu. Salbamendua ez dago kanpoan. Baizik arreta gure pentsamendu eta emozioi beti bezala. Gure nahia gero eta hobeto egotea da. Gu ez gera gure edukiak soilik, ez gea ez etxe bizitza, ez kotxea, ez jostailuak, ez ezer. Uste duzunean adibidez, pixkat heldutxoago zenean, diru gehiagokiko duzula eta azken mugikor modelito hori erosteko aina izango duzunean zoriontsu izango zarela, hori ez da horrela izango. Ongi sentitzeko lehenengo barrutik egon behar dezu ongi. Bestela, kanpoan ez dago salbamendua, ez da mugikorrean ere. Kontuz gaur egungo adikzioekin, pantailekin, mugikorrekin, denbora guztia horretan bazabiltza, barrutik deskonektatuko zea eta ez dizu bat ere onik egingo. Esfortzu handiagoa da noski gure beldurrei, ziurtasun ezei, arazoei, emozioei kasu egitea. Eta libre izan nahi baduzu, lan hori egin beharko duzu eta hori ez du mugikorrak egiten. Hor geldituko dira jelosiak, inbiriak, frustrazioak eta beren mezuak ez ditugu entzungo ez ulertuko. Eta oztopo bilakatzen hasiko dira. Zer da egin behar duguna bai ala bai? Emozioiek aztertu, kaso egin eta ikusi eta ikasi. Demagun anai txikia jaio dela eta zu jeloskor zaudela, kaso gehiago egiten diotelako gurasoek txikiari zuri baino. Baina gero, aztertzen baduzu jelosia hori nondi datorren, libre egingo zaitu gurasoekiko amorruz. Badakizu txikiek behar ezberdina dituztela, handiagoek baino ez da gutxiago maite zaituztela. Hartu amorru hori ulertzeko denbora eta irakurketa positiboago bat egiteko. Amorru hori ulermenean eta pakian bilakatzeko gai izango zara eta amorrua ez da zabalduko zure bizitzako beste eremuetan. Kasu egin barrukaldeari arazo hori potolo ez bilakatzeko. Jarri nerekin horretarako prest balin bazaude, barrukaldeari so egiteko. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa